Garazi Albizuaren termita eleberria euskaraz argitaratu du Erein argitaletxeak. Galaxia Gutenberg argitaletxearekin gaztelaniaz kaleratutako lanak 2025ko Euskadi Literatura Saria irabazi zuen. Eta orain, Bego Montoriaren itzulpenari esker iritsi da euskal irakurleengana. Eleberri laburra da, hasiera ematen dio haserre batek, eta haserre horrek behar du iruditeri bat, behar du pertsonaia bat, behar du istorio bat, eta horrela bilbatzen da narratzailearen egunerokoa. Bera teleoperadora da, eta hainbat prekarietatean edo bizi da. Bai familian, bai lanan, bai adizkidekin ere. Haserre horretan akaso importantena edo erdian dagoena gorputza da, zergatik emakumeon gorputza izan behar da inbestetan baloratua, onartua izateko edo ez izateko, baina zergatik izaten den gaia, askotan. Eta gorputza gaia izan behar bada, orduan normatik kanpo joan beharko litzateke. Orduan narratzaile honen helburuetako bat bada bera hor egotea den bezala. Narratzaileak ama bat du, amak eman dio kriston garrantzia janariari hain zuzen ez jateari. Amak pentsatzen du argal baldin eta badau eta hilapaindegiti pasatzen bada maiz eta estetika finko bat eramaten badu eta jarraitzen badu sutzuki, arrakasta lortuko duela bere bizitzan. Eta alabak pixkat kontrakoa egiten du, bere izateko modua edo bere xedea janariatik harago dago. Ez da hain importantea. Itzulpena Bego Montoriok egin du, egundoko itzulpen puska egin dau. Nik behintzat irakurri dudanean, sentitu dut hori unkitu naiz, termita euskaraz irakurtzen ari nintzela sentitu dut, eta hori nik egiteko ez dut aukerarik, ez naz kapasa, ez naz itzultzaia, eta ez dakit hori egiten, baina Begok egin du, eta nire ustez oso ondo egin du gainera.